Garai latzak bizitzen ari gara. Ukrainako gerrak nabarmen areagotu ditu energia krisia eta prezioen igoera. COVID-19aren pandemiak osasun sistema publikoaren egiturazko akatsak azaleratu ditu. Gainera, etxe bizitza eskuratzeko eskubidea ez da oraindik bermatu herritar guztientzat. Eta bitartean, enpresa handiek etekinak ugaritzen jarraitzen dute. Testu inguru etxigarri batean murgilduta pagaude ere, ez dugu itxaropena galtzen. Ez beharren aurrean ez gara atzean geratzen, eta gure ahotsa entzunarazten dugu guztion ongizatearen kontura aberasten diren horien gainetik. Elkarrekin, indartsuagoak garelako. Horregatik, aurrera egiten jarraitzen dugu, etorkizun justuago, jasangarriago, eta feminista lortzea posible dela uste dugu, baina aldaketa hori lortzeko begirada guztiak biltzen dituen espazio bat sortzea beharrezkoa da. Kolektibo sozialen ahotsa, langileena, sindikatuena, eskubideak bereganatzen dituzten mugimenduena, jende xumearena, baita zurea ere. Hauxe da bat egiteko unea.